Kaixo lagunak, zelan zabiltzate, eneko nauzue kafetaguneko hezitzaile eta langilea eta hurrengo ordu erdia batera pasako dugu. Kafetaguneko zuzeneko hitzaldietan barrena. Gogoratu YouTubeen zuzenean gaudela, baina baita ere Instagram, Facebook, Xen eta baita ere zeuen herriko kafetagune guztietan. Horrez gain gogoratu ere, geure bloga badekogula, beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera asko dauzkazue. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte kafetaguneko zuzeneko hitzaldietara. Gogoratu, gaurko hitzaldiaz gain, gainontzeko hitzaldi guztiak badauzela geure kanalean, kafetaguneatik dalako kanalean sartuta. Beraz, berriz ere ikusi nahi badituzue edota galdu badituzue, bertan ikusgai eta entzungai dauzkazue. Gaurko gaia zein izango da, hor pantailan ikusten duzuen moduan, mugikor asko daude, ezta? Mugikorrak eta mugikorrak. Izan ere, gaurko gaia geure mugikola nola berrezarri. Hau da, nola berrezarri zure smartphone edo mugikorra. Izan ere, askotan mugikorra aldatu, mugikorra berria erosi, eta, klaro, lehengo mugikorra zer egin behar dugu mugikor zaharrarekin. Beraz, hurrengo ordu erdian, zeuen mugikor edo smartphonea nola berrezarri. Hori gure gaurko gai nagusia. Hala ere, hasi baino lehen datu batzuk emango dizkizuet. Bitxikori moduko datuak. Hain zuzen ere, mugikor kopurua biztanleria gainditzen da. Hau da, HotSuiteren digital txostenak adierazten duen moduan, gaur egun munduan 54 mugikor milioi baino gehiago dauz. Hau da, biztanleriaren 116 baino gehiago. Hau da, biztanleak baino mugikor gehiago daude funtzionamenduan munduan. Mugikorra aldatzen dugu 20 hilabetero. Hau da, estadistikek adierazten dute geure mugikorra gutxi gora bera 20 hilabetero aldatzen dugula. Kasu asko daude. Azken finean hauek estadistikak baino ez direz. Eta zein da mugikor baten bataz besteko bizitza? 20,5 hilabetekoa, gutxi gora bera. Gero kasu asko dauz, baina estadistikek adierazten dute mugikor baten bataz besteko bizitza 20,5 hilabetekoa dela. Bertaz, hortik atara kontuak. Eta azken finean, 20 milioi telefono mugikor inguru baztertu egiten dira. Eta zein da gauza edo mamia, mugikor horien materialen 90% berreragarria dela. Hau da, errezikla egin daitekela. Bertaz, egin kontuak. Eta holako datu batzuk eman eta gero, gaurko hitzaldiari hasiera emango diogu, gaurko hitzaldiaren mamiari hain zuzen ere. Izan ere, gogoratu, gaur egun mugikor berria erosten dugu, mugikor aldatu, mugikor zaharra semeari ematen diogu, osabari edo mugikor zaharrarekin gauza asko egiten direz gaur egun. Gauza zera da, mugikor hori beste pertsona bati edo reziklatu baino lehen pausu batzuk jarraitu behar ditugula. Izan ere gogoratu mugikoren barruan datu pertsonal asko dauzkagula. Zeuen kontaktuak, zeuen mezuak, informazio pertsonala, argazki, fitxategi, bideo, sare sozialak, osasun kontuak, bankuetxeko datuak, erosketak, fitxategiak eta dokumentu asko. Izan ere askotan, jende askok mugikorretan
bere bizitza daroa bertan. Beraz, mugikor zahar horregaz ezer egin baino lehen, pauso batzuk jarraitzea garrantzitsua da. Eta gaur, pauso horiek ikusiko ditugu. Babes kopia. Askotan entzungo duzue, kopia de seguridad, babes kopia, gogoratu. Mugikorra aldatzen dugunean eta berria erosten dugunean, babes kopia orokorra edo kopia de seguridad general dalakoa aktibatuta izan behar dugu. Geure mugikor berri horretan datuak eskuratu ahal izateko. Beraz, zeuen mugikorra hartzen baduzue, izan ere momentu horretan bertan egin dezakezue, sartu zaitezte ezarpenetan, ajustes dalako aplikazioan, eta bertan sistema dalakoaren barruan bilatu ezazue kopia de seguridad edo babes kopia dalakoa. Normalean menuak eta euskeraz jartzeko aukera dago, baina normalean gazteleraz egoten dira ezarrita hasieratik. Bertan, sistema zen barruan, ajuste sistema, begiratu kopia de seguridad dalako atala, eta kopia hori onena aktibatuta izatea. Aktibatuta ez badago, gogoratu, sakatu botoia eta aktiba ezazue. Adibidez, hor pantailan, adibide moduan jarri dizuet, pausuak banan, ajustes aplikazioa. Bertan, Google bilatu, eta Google atalaren barruan, normalean nola ipinten dau, hacer copia de seguridad. Kopia de seguridad. Bera bilatu eta sakatu ezazue. Izan ere, gero mugikorra galtzen badugu, edo mugikorra aldatzen badugu, edo reziklatzen badugu, badekogu olako babes kopia dalakoa geure mugikor berrian datu guztiak eskuratu ahal izateko. Beraz gogoratu, itxaldia bukatuta gero, edo intxe bertan, hartu ezazue zeuen mugikorraka begiratu. Ea babes kopia orokorra aktibatuta daukazuen ala ez. Bigarren babes kopia. Argazki eta bideoa. Zenbat argazki edo bideo dauzkazue zeuen mugikorren galeria atalean sartuta, milaka bideo, milaka argazki eta nork daki. Gogoratu zeuen argazki eta zuen bideoen kopia ere egin behar duzuela. Eta horretarako ezaguna izango zaizuen Google Fotos dalakoa. Hor pantailan ikusten duzuen moduan. Honena, zer izango da? Abia zaitezte mobilen aplikazioen Google Fotos dalako atalean. Eta bertan, goiko partean, eskumaldean, ajustes dalako atala ikusiko duzu. Hau da, mi kuenta kontua dalakoa. Eta bertan, babes kopia edo kopia de seguridad zakatu eta begiratu ea aktibatuta duzuen ala ez. Izan ere, gogoratu, egunen baten zeuen mugikorra galtzen baduzue, galeri osoa galduko duzue. Galerian dauzkazuen argazki eta bideoak. Baina Google Fotosen kopia baduzue, lainoan, en la nube talakoan, argazki horiek mugikor edo tablet berrian berreskuratzeko aukera izango duzue. Beraz gogoratu, hartu ezazue zeuen mugikorra, Google Fotos dalakoa, mi kuenta, kopia de seguridad. Aktibatuta izan ezazue bada. Aurrera ekingo diogu. WhatsApp. Ziurrenik, zeuek eta nik bebai WhatsAppa erabiliko duzue. Edo zertarako WhatsAppa. Eta WhatsApparen barruan, ez dakit zenbat mila elkarrizketa, argazki, fitxategi dokumentu eta bideo izango dituzue gordeta, ezta? Gogoratu, zeuen WhatsAppen fitxategi elkarrizketa
eta dokumentu guztien kopia egiteko aukera duzuela. Horretarako nahiko erraza izaten direz pausuak. Zabaldu ezazue ireki WhatsApp aplikazioa. Eta bertan, ajustes atalean, hau da, WhatsApp ajustes. Bertan, chats ikusiko duzue. Eta chats atalaren barruan kopia de seguridad. Bertan, normalean, kopiak WhatsApp berak egiten dau automatikoki. Baina bestela, konfiguratu eta imaginatu kopia egunero, hilabetero edo astero. Eta ez baduzue kopia eginda, gogoratu, sakatu, realizar kopia de seguridad. Pausuak errazak dira. Ireki edo WhatsApp zabaldu, ajustes, chats, kopia de seguridad. Hacer kopia de seguridad. Horrela, zeuen WhatsAppen elkarrizketa argazkita fitxategien kopiak gordeta izango dituzue. Telefono mugikor berria erosten duzuenarako, hori baino ez. Gogoratu bebai, zeuen mugikorren barruan bi txartel izan ditzakezuela. Alde batetik SIM txartela eta bestetik microSD txartela delakoa. Hau da, microSD txartela delakoa zeuen argazkiak eta fitxategiak gordetzeko, hau da, giga edo biltegi gehiago izateko, eta bestetik SIM txartela delakoa, imaginatu zeuen konpainiak ematen dizuen SIM txartela. Gogoratu, telefonoa aldatzen duzuenean, txartel horiek atera. Izan ere, SIM txartela dalakoetan, bertan zeuen kontaktuak gordeta egon daitezkelako. Eta microSD txartelaren barruan, argazki, kontaktu, bideo, dokumentu, eta bertan gauza asko izan ditzakezu ez. Beraz, gogoratu, bai zeuen mobila reziklatu edota aldatzen baduzue, txartelak atera itxasue badazpada. Izan ere gogoratu, telefonoz aldatzen baduzue, bai SIM txartela edota microSD txartela telefonoan sartu ditzakezu ez eta aurrera. Azkenean bertan ere erabilgarriak baitira. Beraz, aspektu hori ere kontutan hartu. Kontuak. Twitter ez, X, Instagram, Facebook, azkenean zeuen mugikorretan kontu asko izan ditzakezue. Hau da, nik adibidez honetan badekot Instagram eta Facebook sartuta. Beraz, gogoratu, telefonoz aldatzen baduzue, telefonoa berrezartzen baduzue, honena kontu horiek telefonotik kentzea izango da honena. Ez duzue zeuen burua kontu hauetan bajan emoten ez. Zeuen telefonoetatik, zeuen mugikorretatik kentzen dituzue. Hori baino ez, gailu berri batean sartu ahal izateko. Eta horretarako honena sartu zaitezte zeuen ajustes dalako aplikazioan eta bertan kuentas. Eta bertan kuentas dalako atalean zeuek erabiltzen dituzuen kuenta edo kontu guztiek aterako direz. Honena, banan joatea eta kitar kuenta dalakoa ikusiko duzue. Izan ere, imaginatu telefonoa nerabeari ematen diozuela. Eta apartean, nerabeak zeuen Facebooken kontuan argazkiak sartzen dituela. Beraz, gogoratu, sare sozialetako erabiltzaileak basarie, telefonotik kendu behar dituzuela. Eta gero, azkenean nik onaino kontatu dizuedana, holako banan izan da, hau da, kuentas, WhatsApp, argazkiak, baina gogoratu zeuen mugikorrak ere badekola holako reset botoi dalakoa. Normalean, valores de fábrica deritzona. Gauza da, aukera honi ematen badiozue, telefonoa
fabrikatik irten zen moduan geldituko dela. Hau da, imaginatu telefonoa erosten duzuela, horrela geldituko da. Hau da, formateo ederrezek dalakoa. Azken finean, hau egiten baduzue, guztia ezabatuko duzue. Batzuetan onena hau egitea da. Izan ere olako formateo totala izaten baita. Eta, normalen hau egiten baduzue, gogoratu. Bateria kargatu, normalen ere entxupatuta egon behar da, sin txartelatera, micro SD txartelatera, dana telefonotik kendu. Gomendio moduan. Eta azken finean aukera hau telefono desberdinek leku desberdinetan dauzkate sartuta. Normalean beti ajustesera joan zaitezte eta ajustezen barruan sistema eta normalean volver al estado de fábrica ipinten dau. Ajustes de fábrica. Normalean beti fabrika hitza topatuko duzue. Baina gogoratu, aukera honi eman eskero, telefonoaren formatioa izango da, hau da. Telefono guztia ezabatuko duzue eta telefonoan ez da ezer geratuko. Azken finean, hau onena, kontu guztiak egin eta gero, eta kopia guztiak ondo dauzkazuela ikusi eta gero, hau izaten da aukera onena. Azkenean, Android gailua baduzue, gogoratu, ajustes, copia de seguridad, restablecer valores de fábrica. Normalean horrela jarrita etortzen da. Hori da. Eta beste batzuetan, fabrika jarri beharrean jartzen da restablecer telefono. Eta gero borrar todo. Baina gogoratu, dana ezagutuko duzuela. Beraz, kopia guztiak eginda dauzkazuela, ziurtatuta eta gero, fotos, kontaktos, WhatsApp, kopia de seguridad orokorra, onena hau egitea izango dauda. Restablecer valores de fábrica. Izan ere horrela, egunean ziurtatuko duzue telefonoaren, reziklatu edo telefonori norbaiti ematen badiozuela, telefonoetan ez dala ezer egongo. Hora, adibide moduan, jarri dizuet, hori da. Hora, aukera gehiago, azken finean dana ezabetuko dago. Fabrika, gogoratu, fabrika itxa. Beraz, gogoratu, izan ere garrantzitsua bai da. Telefonoa reziklatu eta aldatu baino lehen, kopiak eginda dauzkazuela horretaz ziurtatu zaitezte. Izan ere, azkenean, segurtasun kopiak, txartel guztiak kendu, ezabatu itxasue sare sozialetako kontuak, eta gero, fabrikako ezarpenak berrezari. Kamera mugitu bai da, halako fallo teknikoa, hori da, bagauz. Azkenean fallo teknikoak, zuzeneko arazoak, akazimian zuzenean YouTubeen gaude. Eta gero gogoratu, berziklatzen baduzue, gune garbiak bilatu, edo zeuen mugikorra elkartasun arrazoiengatik, imaginatu beste herrialde batzu eta mugitzeko ere bilatu. Izan ere adibidez, kafe eta gunetan badikuz olako buzoi batzuk mugikor horiek beste herrialde batzuetara bidaltzeko. Beraz, gogoratu, gune garbietara eroan edo mugikorra elkartasunagatik reziklatu ezazue. Eta guzti hau zergaitik kopiak burutu behar dituzue, zergaitik zeuen mugikorra dana ezabatu behar duzue, azken finean zeuen mugikorretan gaur egun zeuen bizitza daroazuelako, azken finean geure datua, geure informazioa tramankulo horietan sartuta dauz, eta geure segurtasunagatik, geure pribazitateagatik guzti gauza hauek, orain arte ikusitako gomendio guzti hauek kontutan izan behar ditugu. Izan ere gogoratu, zeuen segurtasuna eta zeuen pribazitatea. Beraz,
eskerrik asko gaur bertan egoteagatik. Gogoratu, Kafeta Guneak egunez egun olako berrikuntza gehiago dauzkatela, bai zeuen herrietako kafetagunetan edo baita YouTubeen edota zeuen mugikorretatik. Beraz, gogoratu, egin klik eta aldatu txipa. Eta adiegon zaitezte izan ere, hurrengo astean hitzaldi berriekin gatozelako. Eskerrik asko hor egotagatik eta hurren arte. Agur, aio!